egiten zuen inporte bai. Kaixo utzi, nola tantzuketik? Gertu honetan eta pentsatu dut zerbait egin ezakula. Zerbait egin? Ez horixe, nik hemen oso lasai nago zeruko izari begira. Prat, entzuten duzu. Begio goian zer ote da? Guregana dator. Noni eskuta beste. Noretan, azkar sartu. Koete barruan urduri gaude, mulaka eta barrezka, planeta horrian, zer aurkituko. Hori da bai gure kezka, hori da bai gure kezka. Garbi altzuzu behar duzuna zozoz? Bai, Lutxi, lasai, badakit. Ezera, ez dakigu berdin esango dizut. Esan ba? Ba, lurreak, harririk, berak, makillak, to onelo aurkitzen baldin batzu? Eskuko poltsa urdinenetan gorde? Badakit, segi, zuhaitzi, arori, zutik dagoen ezen aurkitzen baduzu, proba azazu bere sendotasun eta zalik zakerran bat hartu, eta nire eskuko poltsa urdinenetan gorde? Badakit, iruk azkeneko A. Badakit, Lutxi, badakit, tortotzak hartzen duzu ara, baina oso garrantzitsua da. Tira, Lutxi, alde gizu, arratsaldeko 6etan itzuli naregia. Ondo da, zorte honek. Kaixo lagunok, hemen daukazue planeta horria. Ikusten duzuenez, astronauta naiz. Entzun diozute Lutxirik, beti alkoak eman. Badakizu ezen zer hirugarren alkoan? Zera, hirugarrena planeta horriko biztanlerik aurkitzen baldin baduzu. Arraioa, ez naiz gogoratzen, tira, ez diaxora, arakatzen hasiko naiz. Ikusten duzu lurtarantena. Bai, eta uste dut intentzio txarra daukatzatela. Nik ez dut uste, laskileak direnik ordea. Iso bipi, horako lurtara. Gederik ez zaiten mugi. Baina... Iso! Nez! Bi harri handi, baina nola zaren ere eskuko poltsa urdinetan. Badaki, korto batzuk emango dizkiet, aber zati txiki bat gustatzen zaien. Nez! Bai harri gogorra. Bueno, ezin badut harri zati txikito Bukatu ere, atxerren handitxo bat dutako naiz behinen. Aizue, loa bertzen banau, ez nahi nezazue, ez nahiz ona loa hautzen etorri. Ea bestea. Bat, bi, hiru, lau, 7.